Bizentaren Umak da tresna bat, berdintasunan inguruen gaztei bideratutakoa, berdintasunan inguruen hausnartu eta hitz egiteko. Ekarpen nagusina iruditzen zait materiala bea eskuragarri eukitzea. Bai, berdintasuna oso gauza abstraktoa danez, eskutan zerbait eukitzea eta horren ingurun zerbait hausnarketa horrek sortzeak iruditzen zaila oso aberasgarria dela. Egia esan, gero eta material gehiago sortu bada ere, berdintasunan ingurukoa gazteei zuzenean bideratuta dagoena eta euskeraz dagoena oso urria da. Uste oso interesgarria diala batez ere informazio txartelak, horra gertzen dialako kontzeptu bakoitzaren definizioa. Tekniko batzuko da, emakumeen boteretzea eta hola. Lehenago aipatu ez zituztena behaiek, nik igual pixat gehiago nola ongean behaiekin lantzen, Egia esan oso interesantea iruditu zaiz, hitz berriak atea zaizkigu, eztabaidatu dugu eta taldea politika ginen da gai interesanteak atea dira eta ondo. Esan ikasteko balio du eta formatzeko balio duen gauza bat. Ez da bakarrik berdintasunan inguruen hitz egitea beste barik, ideiak bota eta baizik eta bai talde mailan adostasun batzuk ere lantzen dire tresna honen bidez. Uste horrelako jolas batek aukera ematen dizula informazioa jasotzeko eta pentsamentu kritiko bat sortzeko. Eta hori dela faio nagusia gizartean, argumentuak ematea, argumentu hutsak eta inertzia jokatzea. Ez gea kontuatzen, egoerak irakurri arte eta irakurtza ditugunean kontuatzea bai pasatzea dela benetan. Historik interesgarrik ez, eta lantzeko ere historia proposamela iruditu zait. Eta oso hunkigarriak, eta ostia, bat emat irakurtzezu, eta janei hau pasa zait, ez igual hau, baino gertuko zehozen nire lagun bati, eta bihotzea iritzen ezkizu. Karta jolas honek edo solas jolas honek daukan gauzarik interesgarriena dauzkazula bi puntuak. Eztabaidagaiak, baina informazioa, orduan argumentuak osatzeko aukera. Taldean egondan interakzioa edo beste ulertzea eta hori gustatu zaita ondo. Erabili daiteke era ezberdinetara, izan daiteke saio bakar batean erabiltzea edo prozesu modura planteatu, gazteak bideratu eta euren talde naturaletan saioak eurek antolatzea. Parra bota ditugu, hitz berrik ikasi ditugu, egoera berriak eta egia esan gauza berrik ikasi eta azkenean pentsatzeko ere balio du informazioa eta dugu. Joku hau azkenean mundiala da, ondo pasako zu, pilat ikasiko zu, bai. Gizartea replanteatzeko aukera oso on bat.